Kaixo, laugarren ariketa honetan, ThingsWarrekin emailak, makina urrunetik kontrolatzeko RPC deiak, edo txostenak nola sortu eta bidali ikasiko du. Denik eta behin, dashboarden gure sistemak bidalikatako datuak ikusiko ditugu. Orain arteko ariketan, OPC-ua bitartez teknikatik cyclic data bat eta boolean data bat irudikatu ditugu. Eta haiei loturik alarma sistema bat. Ados, 89tik abiadura pasatzen den momentuan, alarma bat sortzen duen sistema bat daukagu. Ariketa hontan oinarrituta, alarma honek saltatzen duen bakoitzean, email bat bidaliko diogu gure buruari. Eta alarmak saltatzen duen bakoitzean, argi bat piztuko dugu urrunean dagoen gatewayan. Alarma hori itzaltzen denean, argi hura itzali egingo da. Goazen ba, 3 gauza horiek egitera. Lehenik eta behin, 3 rule chain sortu beharko ditugu. Lehenengo rule chaina, create alarm handler mail rule chaina izango da. Honek alarma sortzen denean, email bat bidaliko du. Gogoratu beti debug modoan egitea. Urrungoak, create alarm handler RPC, alarma sortzen denean, RPC dei bat sortuko du gatewayko argi orlegia piztutzeko. Eta azkenik, alarma itzaltzen denean argi orlegi hura itzaltzeko, cleared alarm handler RPC erregela sortuko du. Goazen oain root rule chainea eta hemengo 3 erregela hauetara bideak sortu. Device profilean edukiko ditugu gure sistemako alarma mezu guztiak. Eta alarma mezu horiek bakoitza bere rule chainera bideratu beharko du. Horren, beraz, 3 rule chain sortuko ditugu. Lehenengo rule chaina, create alarm handler mail rule chaina izan daiteke. Debug modoan, eta rule chain berdinera bideratuko gaitu. Hau, mezuak honera bideratzean, baldintza bat eskatuko digu. Baldintza hori alarm created izango da. Ados, beraz, hemendik doazen mezu guztiak sortutako alarmak balima dira, alarm handlerera etorriko dira. Ondoren, RPC-ak kudeatzeko, create alarm handler RPC-ra bideratuko ditugu sortutako alarmak. Eta azkenik, alarma itzaltzean, argia itzaltzeko, cleared alarm handler RPC-ra bidaliko ditugu alarma itzaltzen denean sortzen diren mezuak. Ados? Beti debug moduan. Beraz, sortutako alarmak mail alarm handlerera sortutako alarmak RPC-ra baita ere, eta
itzalitako alarmak Cleared Alarm Handler RPC-ra. Ados, hiru hauetara iristen diren mezu guztiak garatuko ditugu orain. Astu gabe, ruiltzeina gorde eta mailarekin hasiko. Lehenik eta behin, alarma sortzen denean, mezu hemenik etorreko zaigu. Beraz, guk nahi dugun mezua garatuko dugu. Hortarako, script nodoa erabiliko dugu. Create message. Deituko diogu. Eta mezua sortzeko eta puntetan aurkituko duzue erabili beharko duzuen kodigoa. Kasu honetan, mezuaren barnean device type OPCUA eta message velocity 89 km/orduko mezua sortu dugu. Mezua JSON modukoa da eta bere key batek, device typeak, OPCUA balioa izango du eta beste key batek, velocity keyak 89 km/orduko. Honekin, ze deviceek sortu duen alarma eta ze balio gainditu duen alarmak bidaliko ditugu mezuan. Ondoren, emailean, bi balio hauek azaldu daitezen. Ados? Skripta astu gabe debug moduan, ondoren, konprobatu dadin. Mezu hau beraz, skriptea joango zaigu, eta horrekin emaila sortuko du. Email garrantzitsua da, emailaren atal hauek oso garrantzitsuak dira. Emailaren izena, abiadura alarma, nondik bidaltzen den, gure kasuan SendGrid zerbitzua email honetara bideratu daukagu, zeini bidali nahi zaion, kasu honetan nire buruari, eta ze jarriko duen emailak. Subjectean abiadura alarma, kasu honetan device lehen zetorren OPCUA izen hori hemen sartuko zaio, abiadura alarma OPCUA gailuan, eta body templatean ze gailuk ze abiadura maila gainditu duen idatziko dugu testu planoan. Gure OPCUA deviceak velocity keyan, alegia 89, baino gehiago, txertatu dugun datua honea etorriko zaigu, abiadura gainditu du. Ados. Beraz, hemen sortu dugun mezu hori, success mezua bidalia balin bada, emailean txertatuko da. Eta hori, send mail hemen da. Mezuarekin, eta sistemaren SMTP konfigurazio erabiliaz bidaliko dugu. Ados, kasu honetan,
alarma oain ordu biak eta laurdenetan, oaintxe ikusi dugu alarma martxan jarri dela, ea alarma honek mezua bidaltzeko aukerarik izan duen. Send emailera etortzen bali magea, eta debuja aktibauta daukagu eventota etortzen bali magea, hemen send mail, ordu biak eta laurdenean, success izan da. Eta bialdu duen emaila, itxura ontakoa izan da. Ados? Hortxe dago. Jarraitu dezagun. Hurrengo erregelak osatzen. Kasu honetan, emaila bialdu beharrean, RPC dei bat bialduko du. RPC dei horrekin, argi bat piztu nahi dugu. Ados? Beraz, argia bialtzeko RPC deiaren formatua, hau teorian ikusiko dugu, jarraituz, hurrengo mezua txertatuko dugu RPC deian. Metodoa alarma izango da eta parametroa bialduko dena true argia piztutzeko. Ados? Debug mode eta RPC deia on. Behin RPC menu hori sortu ondoren, orain RPC call request nodoa aurkitu behar dugu. RPC call request eta RPC on deia 60 milisegundutako timeoutarekin bidaliko dugu. Ados? Aldi berean, clearet sortu beharko dugu, alarma itzaltzen denean, mezua itzaltzeko. Daukat, parametroa false. Mezua berdina da, baina false parametroarekin. Method alarma eta parametroa false. RPC deia eta off, argia itzaltzeko. Alarma itzaldu denean. Ados? Eta berdin RPC deia bialdu gatewayra. RPC deia argia itzaltzeko. Alarma itzaldu egin dalako. Hau, mezua success balima da. Eta hau beti. Ados? Kasu honetan beraz, hastu gabe. Datua goraka doa, 89tik pasatzen denean, bi RPC dei egingo ditu. Piskat aurrerago ikusiko dugu, dei horiek egoki egin diren, ala ez. Goazen, gure azkenengo egitekoa egitera. Gure sistemak, emailak, nola bialtzen dituen ikasi dugu. RPC deiak, alegia, Thingsbo arretik sisteman bertan argia kontrolatzeko, alarma argia kontrolatzeko deiak, adibidez, egin ditugu. Eta orain, txostenak sortuko ditugu. Periodikoki, gure sistemanen datuak bezeroari bialdiko dizkion txosten periodiko sistema bat. Ados? Horretarako, schedulerrea etorri, eta
txosten bat sortuko dugu. Txostena. Konfigurazioan Generate Report aukeratu behar du. Periodikoki beste egiteko batzuk ere egin daitezke. Gure URL-a thingsbartechnica.eus izango da, eta dashboarda OPC-ua. OPC-ua dashboard hontan oinarrituko da beti bialduko dugun txostena. Ze denbora tartetako txostena bialdu behar dugun, erabaki behar dugu hemen. Real time, momentuan, azkenengo, demagun 7 egunetako datuak bialtzen ditugula. Asteroko txosten bat. Beraz, txostena bialtzen duen momentuan, azkenengo 7 egunetako datuak grafikatuko ditu eta horiek txostenean bidali. Ados, azkenengo 7 egunak, beraz. Txostena PDF motatakoa. Txostena, lehen kasuan, txostena, eta hemen OPC-ua, gailuaren txostena. Idatzeko dugu. Eta hau izango da erreportearen gure txostenaren izena. Test erreportea sor dezakegu. Ikusteko. Ze itxurako txostena sortuko digun. Honek demora pixkat. Eramaten du. Itxura hontako txostena sortuko digu. Eta ze e-mailetara bialduko dugu. From hontan gure SendGrid zerbitzua, Thingsbarreko mail servera, ze e-maili lotuta dagoen jarri behar du. Eta hemen, helburuko e-maila. Kasu hontan, nire burua. Ados? Falta zaigun gauza bakarra, ze maizasunekin bidaltzea izango da. Kasu honetan. Start time. Ekainaren demagun 12an hasiko garela, goizeko 12an, eta astero errepikatuko dugula. Astelehenetan, noiz arte, abendura arte. Urteko azken egunen arte. Create. Eta hemen daukagu gure txostena. Ados? Txostenean txostena egoki sortu da, eguna, ze egunetan, txertatuta, dokumentua, mezua nahi bezala alda daiteke. Ados? Eta hemen, egutegi formatuan ikusiko dugu txostena ze egunetan bialduko dan, urte guztian zehar. Eta ze txosten dan ere ikusi ezue Generate Test Reportarekin. Ados? Goazen oain gure RPC deiak ondo egin duen ikustera. Ados, hemen ikusi dugu ordu 2:22an
izan dugula alarma bat, ea alarma horrek argia gehi dueian argia piztea lortu duen. Create alarm RPC, rule chainera sartuko da eta ia call requesta bialdu duen. Eventuetara etorri, eta hemen daukagu. Out mezu horrek call requesta bidali du. Success. Kasu honetan, noderre den, argia itzalduta dago. Alarmak izatean argia piztu egin duelako, eta alarma itzaltzean itzali egin duelako berriz. Bazen ikustera, urrungo alarmak zer egiten duen. Oraingoz, mezurik ez daukagu, ari dira e-mailera iritsi zaizkigun mezuak. Bistaratzen, eta urrungo alarmarekin RPC mezuak ondo egiten duen. Edo ez, ikusiko du. Kasu honetan, badator alarma goraka, ordu bilaketa 28, lehenengo txostena ere, orain izan da dira, start time, gaur, ordu bilak, eta 29. Hasita. Ados? Reporta bialtzeko. Goazen dashboarda ikustera. Erreporta ordu bilaketa 29an bialduko du. Ordu bilaketa 27an gaude. Eta haukoraino iristen denean, alarma 89tik pasatzen den momentuan, RPC deia ikusi beharko genduke gure noderre den. RPC deia. MQTT bitartez, v1 devices me RPC request. Nodora iritsiko zaigu, JSON bihurtuko da, parametroa payload bihurtuko du eta parametroa true iritsiko zaio lehen bizi eta ondoren false guk RPC deiak horrela bideratu ditugulako. Ados, eta hemen ikusi beharko ginuke. Barkatu, deploy egin gabe. Nukan, 84, 88, 89, sortu da alarma, joan da alarma, etorri dira true balioak, eta etorri dira false balioak, biak gure sistemara. Ados? Ados ba. Eskerrik asko.